Erromeria kontuak ere izan dira eta badira Durango. Jon Eskudero, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, frontoitik jauzi egin dugu Nora eta Durangoko landako unera. Euskal Herrian kultura pixka bat matxe duenak behintzat nork ez du ezagutzen toki hau. Eta aipatu duzue, Bizkaiko lehen erromeri eguna ospatu zen, joan den larunbatean hemen Durangon, eta gonbidatu dugu gure lankide eta antolakuntzako kidea, Jon GG, gure erredakzioan hala ezagutzen zaituzte. Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon, tokaio. Ia egunero bezala irrifarre batekin zaude. Horrek esan nahi du, valorazio positiboa egiten dezuela joan den larunbateko egunaren inguruan. Bai, duda gabe. Bizkaiko erromeria egunaren lehenengo edizio ospatu genuen larunbatean, hemen ingurumari honetan, landako unean, Ibaizabal parkean, beste aldeko etxaldean, plateruenan, eta bereziki kalezkale, eta goizak eutxi zion, eguraldi edarrarekin eutxi ere gainera, aterri, bero, eguzkitzu, gero arratsaldean gozatxoak okertu egin ziren, horrek ekarri zuen pixka baten moldatu berrizatea gitaraua, ikuskizun bi eta arratsaldeko puzgarria bertan bera utzi behar izatea, baina orokorrean balorazio honez, oso ona. Oso ona, 10.000 lagunetik gora, 10.000 lagun asko da, Jon? Bai, egia da ere, sentsazio hori ez genuela momentu baten ere izan, gune asko, 5 gune gehi kalezkalekoa hartu zuelako Bizkaiko erromeria egunak. Orduan oso sakabanatuta egon ziren 1.000 lagun horrek. 10.000 lagun aurre ikusten dugu, ez dakigu 1.000-aren bat gora bera, baina buelta horretan, bai, asko da, baina datozen urteetan espero gehiago izate, ez da? Eta 10.000 lagun horietatik zenbatek egin zuten dantza, zenbatek jo zuten trikitixa, zenbatek txaranga, denetariko ekitaldiak izan ziren, aur, heldu, zein gazte, denetarik, Jon? Bai, denetarik eta publiko adin eta guztientzako, ez da? Dantzariak edo dantzazaleak izan, kantuzaleak izan, ara ez izan. Eta nik ez dakit baten bat etorri zanik, erromeria zalea ez denik, baina uste dut dantzan edo kantuan egitea maite ez duen horrek ere, baina Bizkaiko erromeria egunean egon zenak, uste dut ezin izan zuela ere. Saiestu behintzat aldaka pixka bat mugitzea, giroa eta postasuna eta musika bazter guztietan egon zelako larunbatean hemen. Valorazioa oso positiboa da, eta 58 ordu besterik ez dira igaro larunbatetik, jada aurreratu dezakezu datorren urtean izango dela Bizkaiko erromeriaren bigarren ekitaldia. Bai, horixe da gure asmoa, Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik eta gure musikarien kooperatiba bat gabiltza horren antolakuntzan, eta bai Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik eta baita gure aldetik ere, ziur gaude bigarren edizio bat merezi duela gure lurraldeak. Aurreratuko dizuegu aurrerago, non izango den bigarren edizio hori, baina bibazuek ere bai esan dezakegu, bibazueken, baietz, valorazio oso nahi dugula bai, eta beraz, bigarren edizio bat ere egongo dela. Eta bukatzeko zer moduzago erromeriaren eta euskal giro horren kutsua Bizkaian lurralde honetan? Esango nuke, beste lurralde batzuekin konparatuzkero, ez dakit osasuntsuago dagoen edo ez, egia esan Gipuzkoak eta Nafarroak badutela trikitixarekiko bereziki, eta orokorrean erromeriarekiko zaletasun handia, eta esango nuke Bizkaian ere badagoela neurrian, agian formatu oso tradizionalek, badute lekua, erromeria tradizional eta aspaldiko modu akustiko eta organiko horretan aritzen dian taldeak ere asko dira Bizkaian, baina ikaragarria Bizkaian dauden bereziki gauetako, eta larun batean ere hementxe Plateruena barnean izan genuen formato elektronikoagoen taldeak ikaragarri pila bat dagoz Bizkaian, eta zentzu horretan osasuntxu dago erromeria. Baina honekin Bizkaiko erromeria egunarekin nahi genuena zen, alegia erakutsi, ez dela bakarrik ordu txikitan formato elektronikoetan gertatzen den hori, ez dela hori bakarrik erromeria. Edo ez da bakarrik erromeria Aristarrasun edo San Joseko trikiti jaialdian ikusi daiteken hori, ez da? Denak dira erromeria, 11 aurpegi daude, eta horiek guztiak batzen saiatu ginen Bizkaiko erromeria egunean lehenengo edizioan. Eskertzen dizugu lan horretan jardun izana, Jon, eta zuzenekoa bukatzeko aurreskua dantzatzeko eskatu behar nizu, baina denboraz justu omen gabiltza eta libratu egingo zara ba. Horregatik enroiatu nahiz, aurrezkoa saiesteko. Gero arte, bikote. Aio, Jon eta Jon, hortxe, Jon, ACB, ongi izan eta laster arte dioi ere. Eta